Dagoneko, maiatzaren 28ko emaitza horiei tiraka analisia eginaz, Nafarroan Iruñean batez ere kalkulagailuarekin. Zein puntutan gaude, zein puntutan ikusten duzu zeure burua? Bueno, gaude puntu komplikatu batean, noski, badakigu zeintzu diren PSN-eren asmoak batez ere, baina, bueno, oraindik beste inbeste falta da, aste hau osoa eta hurrengoa falta da, eta, bueno, esan dezakeguna da, eguneko eguna eman behar dugula, aberdia egoerari buelta ematen diogun. Egoerari buelta eman, ezakaita PSN-eren iritziari buelta emateko moduan izango zareten, batez ere adi ginelako, ez da Elma Saizek lehen adierazpenak egiten zituenean, zen norabidetan egingo zituen, eta argi esan du, ez zaituela alkate egingo. Bueno, orduan, falta dena da jendeari, Iruñeko jendeari, begietara begiratzea eta esatea zein den bere proposamena. Zein den honetatik ateatzeko egon daitekeen bidea. Guk oso garbi dugu ez dagoela biderik baldin eta bide hori den usteko, aparte usteko kanpoan Iruñeko indar aurrerakoirik indartsuena, kasu honetan Euskal Herria Bildu. Egia esan eszenatokia 2019ko antzekoa da, garai hartan ere PSNek aukera zeukalako, eta orduan maila egintzuelako alkate, eldiario.esen irakurtzen zintudan esanez, bueno, orduan gertatutakoa txarra izan zela, eta azken urte hauek ere ez direla bat ere onak izan. PSN ez da horren konstiente, Nik pesatzen dute 2019rekiko konparaketan diferentzia handiena da momentu honetan lau urteko bagajea badugula. Hau da, legealdi honetan, egon gara lanean elkarrekin indar aurrerakoiak, bai Euskal Herria Bildu, bai PSN, baita geroa bai ere. Eta erakutsi dugu lan egiteko kapaza garela. Ez, lau urte hauetan moldatu izan ditugu edo behartu dugu moldatzera Enrique Maiaren politika, eta adibidez horrek arindu du asko gainera jendearen sufrimendua pandemia garaian. Orduan ulertzen ez duguna da nola hain ongi eta elkarrekin da estuan lan egiten egon eta gero lau urte hauetan orain berriro esaten duten gurekin ezin dela lanik egin. Nola ezin dela lanik egin lau urteetan lanean egon garenean. Hori da batez ere ulertzen ez duguna eta diferentzia handiena konparatzen badugu 2019ko egoera eta oraingo hau. Badirudi orain horrelakoetan gertatzen den bezala, ikusezinak moduan tratatzen zaituztela, orain arte, azken lau urte hauetan, erabaki garrantzitsuetan Euskal Herria Bilduk pisu hartu denean, ez da, begira zertxuet gehiago zabalduta batez ere, Nafarroako parlamentuari begira esaten dizut? Bai, nik uste dut, benetan azpimarragarria dela Iruñan egindako lana, noski baietz, baina baita ere Nafarroako parlamentuan eta Madriden ere. Euskal Herria Bilduk erakutsi du instituzio guztietan, ez, hor baldin badago, pisutsua baldin bada Euskal Herria Bildu, jendearen bizikalitatea hobetzen duela. Eta zentzu horretatik erakutsi dugu, ez dakit, babesle ez dakit bazkide deitu daiteken hori, baina bai babestu ditugula politikak eta izan garela kide eta bide laguna leialak. Eta orduan ez dugu ulertzen oraingo blokeoaz hitz egiten da, baina guk ez dugu inor blokeatzen, alderantziz ere, guk esaten duguna behin eta berriro da mundu guztiarekin hitz egin nahi dugula, eta gobernu aurrera atera behar dugula. Gure premisa bakarra da instituzio bakoitzean bultzatu behar dugula alkatetzara indar aurrerakoirik bozkatuena. Hori Iruñan Euskal Herria Bildu da. Inork ez dit momentuz beste proposamen justuagoa mai gainean jarri, baina jakin nahiko genuke. Ia bazterketatik aparte beste zerbait proposatzeko ote duten. Izango litzateke, alternatiba horietako bat, Koldo Martinezen hautagaitza adostea PSN eta Euskal Herria Bilduk? Guk pentsatzen duguna da ezin dela eraiki aukera aurrerakoia bazterketatik abiatuta. Ezin dela, ez dakit, pluraltasunaren izenean gobernu bat proposatu, Iruñan lehen indarra aurrerakoia izan dena alde batera utzita. Hau da, 27.000 bozka eta egunekotan
biztanleriaren 27% hain zuzen ere. Ez beraz, ez dago hirugarren biderik, ez dago biderik baldin eta Euskal Herria Bildu alde batera marginatua utzi nahi duten. Ezin diegu, gure hori ez, botua eman digutenei, ezin diegu esan haien botuak ez duela deusterako balio. Baina orduan errealitatea da, Ibarrola izango litzatekeela Iruñeko alkate berria? Errealitatea da, azken momentura arte horri buelta ematen saiatuko garela. Ze pentsatzen dugu benetan ezin diegu Iruñeko pertsonei, gizon emakumei, ezin diegu begietara begiratu eta esan, hori ez, Madrilgo gobernurako ona dena, hau da, aurrerakoien arteko adostasuna, edo Nafar gobernuan ona dena, Iruñerako ez duela balio. Iruñean beste 4 urteko zigorra jaso beharko dutela, baina Enrique Maiaren ordez, behin honetan Ibarrola Andrea eta Adanero jauna. Hori pentsatu beharko dute, hori ez, bide normala eta justuena izten dutenak. Esaten genuen azken aste honetan, analizian datuei tiraka aritu garela, baina sorpresarik izan bada, uztailaren 23ko hauteskunde orokorren deialdia izan da. Zuk nola jaso duzu deialdi hori, Asier jauna? Bueno, sorpresaz, hasiera batetan ikaraz, ez dut ez da ere ukatuko, hasiera batetan nekezia handiarekin, oso gogorra izan delako baita ere oraingo kanpaina hau, baina, bueno, badakizu hau da piztinan sartzean bezala, ez? Lehenengo oina, gero poliki hanka, eta horrela ja, behin sartuzkero 100%. Oso emaitza onak atera ditugu, Iruñan, Nafarroan, Euskal Herria osoan, oso momentu ona da Euskal Herria Bildurentzat, eta erakutsiko dugu baita ere hauteskunde orokorroietan. Igerilekura sartzerakoan gertatzen da, aura batzuetan, hotzegi egoten dela, Asier jauna, eta susto handi xamarra izaten dela, konparatuta Budapesti inguruko aurrepeletan sartzen denean bat. Hala ere, uste duzu Madrildik baldintzatuta egongo dela, Nafarroan gobernagarritasun ereduak aurkitzea, uztailaren 23ko deialdi horrek, erabat baldintzatuko dela guztia? Bueno, nik pensatzen dudana da, Iruñak nahiko entitate, nahiko garrantzia duela, bere osotasunean tratatzeko. Orain gaude pantalla honetan. Eta benetan ez dakidala niri baldintzatzea edo kuestionatzea edo diseinatzea gero gertatuko dena. Momentu horiek iristen direnean ikusiko dugu. Bai ez dudala sinisten kromo aldaketaren teorian, hori iruditzen zait dela oso zaharra. Guk bakarrik oinarrizko printzipio demokratiko bat jarri dugun mahai gainean, eta irizpide hori zen, udal hauteskunde horretik egin genuena, erakunde bakoitzean bultzatu behar genuela alkatetzara, edo lehendakaritzara, indar aurrerako hirik indartsuena, bozkatuena. Hortan mantentzen gara, eta lehen esaten izun bezala, ez dut momentuz proposamen justuagorik entzun. Arnaldo Otegik iragarritako ziklo aldaketa hori, nabarituko alda uztailaren 23an? Noski baietz, ni guztiz konbentzitua nago. Hau da, hemen Iruñan 3 hauteskunde ziklo jarraian goaz gora, nabarmenki, gainera, Nafarroan ere bai, ja nolabaiteko sorpasoa egin dugu, eta Euskal Herrian ere gero eta gertuago gaude. Lehen indarra irabazi ditugu udal hauteskundeak Euskal Herrian, dudari gabe, eta horrek esan nahi duena da, hau ez dela zerbait kojunturala, behin-behinekoa, baizik eta hau dela benetan estrukturala, hau da betirako, hau da joera orokorra argi eta garbi ikusten dut, nik behintzat ikusten dut. Zentzu horretan, asko hitz egin dugulako, ez da, maiatzaren 28ko hauteskunde kanpaina nolako izan zen, baina Sánchezek dagoeneko aurreratzen zuen, bere ustetan behintzat, berakala dirazten zuen, hauteskunde kanpaina zikina izango zela, trumpismoarekin ere lotura hori egiten zuelako. Nolakoak aurre ikusten dituzu datozen aste hauek? Bueno, zoritxarrez, pensatzen dut hortik joango dela, ez? Guk hemen bizi izan dugun hauteskunde kanpaina horrelakoa izan da. Egon garen elkarrizketa eztabaida guztietan ikusi dugu nola eskuinak eskapatu nahi duen benetako arazoetatik eta planteatzen ditu eztabaida zaharrak, ez?
80. urteko hamarkadako eztabaidak. Orain nik uste dut jendeak nahiko arazo dituela, ez, etxe bizitzarena, langabeziarena, en fin, badira asko eta asko, benetako arazoak, nik kalera ateratzen naizenean jendeak horretaz galdetu egiten dit, eta benetan penagarria da, hautagai eta indar batzuengandik ez dugula proposamenik entzuten. Bakarrik, hori ez, betiko kaosa eta betiko, ez dakit, ez, azken epaiketaren aurreko gogoetak. Eta horrek ez du konponduko deuz, horrek ez ditu konponduko jendearen benetako arazoak. Baina baita ere, pentsatzen dut jendea horretaz gero eta konstienteagoa dela. Eta nabaritzen duela, gutxinaka bada ere, badirela indarrak benetan zentratzen direnak jendearen arazoen konponketetan, eta beste batzu berriz, ari direla periferiatik. Zu bezalaxe, Asiron jauna, beste askok ere sorpresa sartu dute uztailaren 23rako deialdi hori, baina geroz eta gehiago dira uste dutenak urrian, kalkuloekala esaten dutelako, Nafarroako parlamenturako akordiorik lortu ezean, beste hauteskunde deialdi bat egongo litzatekena, orduan bai, batasuna lortu eta gobernagarritasunaren aldera parlamentua osatu ahal izateko. Zuere uste horretako altzara? Ez dakite baloratzen, nik dakidana da, orain arte Espainiako presidenteak asmatu izan duela, musean arituko bagina esango genuke badoala hor dagoka, zea guztietan, orain arte guztiak atea zaizkio ongi, eta ni benetan gizon honetaz hitz egiten dudanean saiatzen naiz, ez dakit, zuhurra izaten prudentzia aurretik. Ez dakit zer gerta daiteken, badakit panorama oso korapilatsua dela, oso komplikatua, horretan ere ikusten dugu guztiz ezberdina dela momentu honetan Espainian dagoen errealitate soziologikoa, ez, hauteskundeetan eta Euskal Herrian, ez dakit, Espainia mailan arazoa edo arriskua konsideratzen dena benetan hemen oso pisu gutxi du momentu honetan, eta orduan, nik benetan espero dudana da Euskal Herrian behintzat joerak mantenduko direla, eta noski Euskal Herria Bilduk aterako dituela sekulako emaitzak. Urriko hauteskunde deialdi hori kontuan hartu gabe ere eta uztailako ere alde batera utzita, jakina da, datozen asteetan ere zuek etxeko lanak badituzuela Iruñeko udal gobernu berria osatzea aldera. Ze agenda daukazu, norekin batzartu zara, norekin batzartzeko asmoa daukazu? Hitz egin dute indar aurrerakoi guztiekin, eta aste honen erdialdean edo bigarren txanda eratuko dugu. Eta esan bezala, hirugarren txanda bat eratu behar baldin bada, eta investidura zeremonia hasita dagoenean ere, baldin badago posibilitatea WhatsAppen bitartez zerbait aldatzeko, zerbait mugitzeko, zerbait hobetzeko, saiatuko gara. Nik ez dute toaia botako, itxaropentsu nabil, eta denbora dagoen bitartean posibilitateak badaude. Azken finean hori da logikak agintzen duena. Logikak agintzen ez duena da, 16 zinegotzi aurrerakoi dagoen udal korporazio batetan 11 zinegotzi duen eskuina gobernura iristea. Hori da arrazoirik edo logikarik ez duena. Badugu momentu honetan Iruñan inoiz izandako korporaziorik aurrerakoiena. Eta lan hori aurreko 4 urteetan egin izan dugun lana eraman behar dugu alkatearen bulegoraino. Hori besterik ez. Eta bestela zer, nolakoak izango lirateke datozen 4 urteak, Cristina Ibarrola UPNren hautagaia, bozkatuena alkate izango balitz? Izango litzateke orain arte ikusitakoaren luzapena, argi eta garbi. Hau da, hori ez, diru alferrikatzea, eta txantxulloak, eta iruzurrak, eta ikusi duguna, Labriteko zaldainaren kasu, Pio Amabigarrenaren kasua, edo beste asko, ez, ikusi duguna. Horregatik saiatu behar dugu eta 100% eman behar dugu hori saiesteko. Nik 100% eta gehiago behar baldin bada, emango dut eta eskatzen dudan gauza bakarra da besteek ere beste egitea. Joseba Asiron, eskerrik asko tartetxote egiteagatik agenda okupatuta daukazuen garai honetan eta edozein nobeda kontatuko diguzu, eskerrik asko. Hoize, nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Hortxe, Asironen